Kaixo ikusentzuleok, gaur Lehintz Gatzagan aurkitzen gara. Lehintz Gatzagak 277 biztanle ditu gaur egun, eta horietatik 202 lagunek izango dute bozkatzeko aukera datozen hauteskundeetan. Herritarrek 7 zinegotzi aukeratuko dituzte, gero udalbatza osatuko dutenak. Eta orain, Gatzagako hautesle elkarteko alkategaia ezagutuko dugu. Basarri inguruek betik ditugu asmo bat, eta da, Basarriz eta Herrixe nolabait lotu, lokarritu, azesuek eta bintzete ondo jarri, goitxik bera eta beti gora, jentia joan dedin problemari gabe, eta azkenean hemen topagunie, hemen zentral izango zen, eta bai Goierri, eta bai Dorleta auzoko jendiak behintzet, problemarik itorteko, eta batez be, maila hortan, kulturetxera eta akzesuek ondo samur errez eukitzeko, hori izango zen gutxi gora bera. Hirigintza arluan, hemen lehen hasitako hirugarren fase batera edo iristen gare, gazen zerbitzua eta Herrixa zeharkatzen dauen biribila edo rotondia hori habilitatzean egin duke. Hortik aparte, hasi beharko gineke etxe bizitzek gehiago beharko lirateken edo ez, demanda bat dauela. Herri txikine badakitzue nolako progresio igual suabetxu hau eukitzen dau, bestik kontutan eukitza, eta horren arabera, 10 bat urteko edo plangintza bat edo osatu danon artean. Gizarte mailan, aspalditik martxan daukagun kultura aretuen eta hor bertan daukagu maila hortan gune batzuk, topagune batzuk, bai soziadia, bai izen artean dabiltzen elkartiek lokartzeko, jartzeko bertan, jubilauek ere bertan egon gure irateke, sorginak emakume taldea, gero umiendako zenbait joku, ludoteka eta biblioteka maila hortan hori gehitu, eta aktibidade horrik, barruko aktibidadiek izen arren gero kanporatu, gaur ikusten duzuen bezala, umiek gaur lora eguna edo jarri dute, hori bezala zuhaitze eguna eta bai inauteriak eta olako gauzak bultzatu, eta inauteriak bintzet, zentzu lehen aspaldiko zaporeari helduaz eta ohiturei helduaz, hau bera egokitu, botara. Erronkarik handizena herri txiki baten dako hori izaten da, nola egin aldan behardan guztize maila hortan, bai bertakoak eta kanpokoak etorri daitezen ere bai, kopuru minimoa, behintzat biztanlego kopuru minimoa eukitzeko, Gaztientzako, azkenean batzuetan izaten da, etorkizuna berigira, eskondu itzen dien edo parejak, umiek daukienak eta euki dezatela, jarritu dezatela eukitzen posibilitateak eskola txikiena, gune politxe da, ez dau urrin, beste hiri handizetatik eta eta hortarako, nik uste dut erraztu beharko genukela, suertea eukiten dugun orainguen behintzat, behien dauzen autobus zerbitzuak eta hori, onaino iristen dien. Nik uste dut erronkarik handizena hori dela. Araban, nik uste dut geru eta gehiago egiten dela, lehen euskararen muga hau zan, eta hemen mantendu, hemen gehitu, eta nolabait landakoarekin eta euskara giro baten edo azten garen bizitzen. Beste auzoekin bezala, baina arabar tartien bebai,
normalizatu edo normalizatzear joaten garen. Hemen bertan ikuste dute mantentzen dela, heldu jakon eta euskal giroa dau, eta horri aurre eginaz eta horri apura garatuaz, baina bestiei kontagiautzen ditzugun, ez? Bertako aktibidadeak suspertzea nahi genduke, lurraren erabilpena oso importantia da. Nik uste dute Gipuzko osoan larra, Gipuzko osoan zelaiziek, hortuek eta olako guztak ondion irtenbidie badaukie, baina erabiltzen dauen jentie falta da. Ea, sortzen ditugun nolabaiteko dinamika batzuk, hortu ekologikoak eta hori jarriaz, hemen 14 kilometro kadratu daukagu eta hortik 80 municipala da, ez? Orduen municipalenak direnez, pizka bat eskaini lurra hori erabiltzea nahi duenetago. Nik uste dut hor daukagula beste erronka fuerte bat. Langile bat badau, gizarte zerbitzua bera, ez? Eskaini egiten da, bertako jentia dispuesto dau gainera, ez? Badauz neskatila mutil batzuk eta horri heltzen diotena. Eta ez dakit, inkluso nik izango nuke ondo dauela, hemengo bertako jende nausizei eta elbarritu eta hori, bertako jendia albora eukitzia, ez da konfiantza gehiago emuten duzelako edo zalik, ez? Nik uste dut hori lokarretu beharko litzakela, baina hori positibizau lan poliba da, ondo begiratu ezkero maila hortan, lagundu azkenengo urratzak eta pausuek emuten den dabilen jendeari bere bizimodu bizitza kalitate hon bat euki dezan, eta aldamenekua izan ezkero, eta ez dakit, gure amoinaren lagunen hilobila bada, ez dakit, kariño pizka bat edo gehiago dauela esalik, ez? Animau, ni betik animaute ibiltzen naz, ez? Ni neure arrazetetik etorri nintzen nian gatzara, etorri nintzen zerbait aportetako goguakin betik, ez? Eta herri rehabilitazioen edo ekin genion, maila hortan. Gero bestalde, hemen ikusten da aukerak da zela, ez? Lurra erabiltzeko eta loko guzak egiteko. Eta betik, animoso betik egon izan naz, eta ni sekula ez dute utzi, eta ez naiz sartu inoiz beste lekutan hemen ezik, ez? Eta horregatik, herrirako emun aldana eta punto. Lehenengo urtiek oso zailak izen zirela, praktikamente plazarik ez egoen, frontoi brintzauta, udaletxea jausita, eta etxe bizitzak praktikamente erdi utzik eizenak, eta nolabait faltazan hori ez, bultzakada bat emutia rehabilitazioari ekintzeko eta bultzatzeko eta jentia apur bat gogu esartzeko, ez? Orduan, alzieran garratz samarra izen zana, gero oso oroimen politxa eta nik uste dut baikorra, ez, dauketela. Taldie, bera osatuz ni ezik beste danak barrixe die, eta aurreko gauzeri behintzete jarraipena einaz, iaia lortzen dugun oingoz behintzat, ez, nolako rotazio bat, batzuk gelditu eta beste batzuk urten da barrixe jartuaz, joaten garen. Pizka bat beste batzuk zerainguek adibidez egiten duten bezala, eta guk beste batzuetan egin izan dugun bezala, bai. Kentza da azpieginturak egokitu, jendeari hemen bizitzeko bizipoza baintzet, ez, emun, ez, prestatu pizka bat gauzak, bestien ainako bizitza kalditate bat egitzeko, bertan girotu, eta bertan girotu esan gure dugu, herri txikina izen arren, jentie, kuadrilaka, elkartzeko eta almenak emun,
eta lurraren erabilpenari aztegaren behingoz bultzakada bat emuten. Bai hemen eta bai Bailaran, nik uste dut baserritarrak lur jota daudela edo gaudela, maila hortan, eta bultzatu, pizka bat hori eragina salbada bintzet, lurren erabilpena eta hori bihurtu albada bintzet, gutxiengo espada bintzet, ogibide bat familia batzuk eta mantentzeko baina. Lehenbailen faltadan hirugarren faseari egokitu, pizka bat hor karkaben apur bat erabilpena, eukitzeko, herri zeharkaturi bultatxo bat emuteko baina, maila hortan. Gero gaz fabrikari bultzakada bat eman, jakioneko eta beste larru gintzak eta horrik bentsete negozio txikinek eta jarraitu indiziela. Eta nik uste dut lehenenguetarikue bihurtuko zana, pentseta jat dala, dion konsulta hoen beharko genuke, baina baserri eta herrien arteko lokarri sendo bat prestatu, azpiegituren bidez, infrastrukturen bidez. Jendeak uste dut hemen bertan nabari da oso pozik bizi dela, jentia euren artien relazio on bat dauela, gazte jentien aportazioa, nik uste dut aportazio oso interesanti izen dela, eta, bueno, pentsetan dut gatza beruzka berantzaen biharrien gurutza joan da, bueno, azkenien, indikadore moduan, 300 biztanle daukagu, eta 250 baino gutxi hau izendako egare, lehen 5 zinegotzi, 7 zinegotzi, eta gero, azpia egitiruretan eta loko duzu, etxaku maila hortan, bizikalitate mailan behintzet etxaku falta, gauza handirik, hemen elkarrekin bizitzeko, uste dut, gauzarik abantailarik handienetarikoa dauka hemen, ikusten duzu moduen eskatila mutikuek eta euren kasa hemen dabiltza eta praktikamente hemen arrisku handi barik bizilikela, Nik uste dut mendize bera, mendize da oso aberatza, hemen Pague, Aretxa, Deba ibaiaren jaiotza daukagu, eta nik uste dut mendize berak emunten daula indar asko, hor mendizen bertan dauzen zuaitzen aprobetxamentu on bat eukidezkero, diru pixka bat emulikena, aberiek, abeltzain indako bebai leku hona da, leku egokize, bakarrik neurtuen bidala, kontrolauen bidala, eta zelaixek eta hortuek erabiltzeko aukerak eta posibiliai dauka, Osea, nik behin eta berriro esango nuke hemengo aberastasune lurra dala. Bueno, egisa da, mugatu eitzen gaitzuela, maila hortan, baina hori azkenien bizitzaren goraberak die. Orduan, aprobetxean bidie denpora horrik, igual hausnarketa batzuk itxeko, proiektuetan eta pentsau, hobeto egokitu, krisi garaiek izaten die normalien pizka bat pentsatzen azteko edo eraiten duzuenak, maila hortan, ekonomiari bultzatu eta aldan eta inbertsio gutxienekin eitea eta egokitea. Maila hortan ikuste dut, geldiunik ez badie luziak izaten, ondo etortzen die, pentsateko eta proiektuak apur bat hausnartzeko, Oraindik osatu, unetik eguna ez da osatu, maila hortan, baina oingo legislatura behintzat aproba hau neuen, eta asuntue maila hortan ikuste dute dauela oin behintzat medioambienteko temak eta ikusi ondoren, ja aprobatzear edo egongo dela. Urte bete barru edo ikuste dut ja aprobatu egongo litzakela, eta hor
egongo lirateke, gaur egun hemen bertan daukagun industri txikitsuak eta hor martxan jartzeko, ez? O, industriak esatia baino, igual egokiagoa izango litzake aktibitate ekonomikoak, ez? Herri bat, jende guztiarentzat, ez? Erakargarria, apur bat erdi milagreirua, ez? Gatz fabrikan terapia batzuk eta jarri eta jendia gatzura baintzit ikutuaz pizka bat osatzen dana. Eta bertako janarizik eta bar, dastatzeko eta gustora ibiltzeko eta egoteko herri erakargarri izan da dira, ez? Guzti dut, hori gustatuko litzeak egitea. Bueno, lehenengo urrutitik Gatzaga, gero eta polizia haue, eta deslogo faltan botatzen dutena ordu guztietan, ez? Maila hortan. Gatzaga, Bailara, Euskadi, osoa nik uste dut oso orduen aprezitan duzu gehien, ez? Kanpuen zauzela. Eta, bueno, bestalde, beste gaur egun, ez? Zorionez, komunikazio bideek eta zamurtu etxen dutzu gutxi gora bera jarraipena itxeko, eta, bueno, gero eta arroago sentitzen zara, hemengo inguruetan edo, ibiltzen edo hemen jaio zarela, eta hemen bizi zarela jakinez, ez? Da, jentiari, pizka bate, saltzen diodan gauzarik politzena izelik hemengo berdegunea, eta hemen zikera, negua, udaberriza, uda eta udazkena, nabari da, ez? Da, ni oin Mexiko nauen lekuan, han bertan ikusten dena da, iaia bi aro, da zela bakarrik, ez? Negua eta uda, edo alakutxia.